Eibarrek trenbidearen gainean sortu den hiri espazio berria estreinatuko du asteazken honetan, estazio eta Azitain geltokien arteko trenbide zatiaren estalkia alegia. Eraldaketa honek oinezkoentzako pasealeku irekia bihurtu du 1000 metro baino gehiagoko trenbide azpiegitura. Inaugurazio ekitaldi ofiziala asteartean izan da. Susana García Txueka mugikortasun jasangarriaren sailburuak eta Jon Iraola Eibarko alkateak elkarrekin ibili dute amaitu berri den lana herritarrei zabaldu aurretik. Egun bat geroago pasealekuak ateak irekiko ditu eta Eibarko herritarrek lehen aldiz erabili ahal izango dute. Erakundeen arteko lankidetzan sakontzeak hobekuntza dakar, kasu honetan Eibarrentzat. Obra konplexua izan da, tren zerbitzua etengabe egin delako. Baina behin amaituta, orain, pasealekua janztea dagokigu. Uste dugu jarduerak honek Eibarri eta bertako bestaldeei kalitatezko hiri espazio berri bat eta hiriko azpiegitura berdea handitzeko aukera emango diela. Plataformak 10 metroko batazbesteko zabalera du, bide elektrifikatu bikoitzaren gainetik doa, eta hainbat eskilara tartetik eta ibilbidean zehar kokatutako 3 igogailuetatik iritsi daiteke. Proiektua Europar Batasuneko Next Generation funtsekin finantzatu da, berreskuratze eta erresilientzia mekanismoaren bidez, eta Euskal Trenbide Sarearen eta Eibarko Udalaren arteko lankidetza hitzarmen bati esker eginda. No es un proyecto aislado, no es una acción aislada. Por parte del Ayuntamiento tenemos un proyecto muy importante en el que este paseo es uno de los pilares, que es concretamente la regeneración de la zona este de la ciudad. Además de este proyecto de la cobertura de la vía del tren entre este punto y entre Azitain, tenemos otros proyectos ya en marcha y que en unos cuantos años, pues porque son proyectos a un corto medio plazo, serán realidad, como es el caso de la rehabilitación de la antigua casa fábrica de Hijos de Gabilondo en la calle Barrena, cuyas obras están ya en marcha, como puede ser también el proyecto que tenemos para la zona de la Rañaga y el Orza, donde también hay prevista la construcción de un ascensor que conectará la calle Barrena con el paseo, la transformación del edificio La Peira en un edificio de viviendas, por no hablar también de lo que es las zonas de Bidegorri, el que nos conecta ahora mismo con el Goibar, pero el que nos va a conectar también gracias al esfuerzo que va a realizar la Diputación Foral de Guipúzcoa, también con Soraluce, ¿no? Ez da Eibarrek horrelako operazio bat egiten duen lehen aldia. 2011an Ardantzako geltokiaren estalkia inauguratu zen 200 metro baino gehiagoko luzerarekin. 4 urte geroago, Amaina Ardantza tarteak 650 metro gehiago gehitu zituen trenbidearen gainetik. Lan berri hau, 3. eta zabalena da, eta orain arte trenbidearen trazadurak eten izan duen auzoen arteko lotura osatzen du. Emaitza, ibilaldi zabala, irisgarria eta konektatua da. Hiriko oinezkoen mugikortasuna hobetzen du, berdegune lorategidun berri bat sortzen du, eta udalerriko Bidegorri azpiegitura indartzen du. Berdeguneak datozen hilabeteetan osatuko dira. Hiri plangintzaren eta erakundeen arteko lankidetzaren aldeko apustua da, eta herritarrei hainbat hamarkadatan trenbiderako erreserbatuta egon den espazio bat itzultzen die, apirilaren batetik asteazkenetik goza daitekena.